Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Zenbat buru, hainbat aburu. DBH-ko laugarren maila gainditu eta oporrak hasi berri dituzte. Kurtso bukaera gogorra izan da. Bata dela, bestea dela, oraindik ez dituzte ospatu maiatzeko eta ekaineko lagunen urtebetetzeak ere. Peru eta Xarif elkartu direnean horri buruz hitz egin dute. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Ze moduz atzo, Peru? Etzeko denak elkartu zineten? Beste barik. Betikoa. Maider lehengusina izan ezik, denok egon ginen. Aitita eta mama, Iseko sabak, lengusinak, eta Iseko arantza ere bai. Badakizu, gure amaren aizpa bat. Betikoak. Eta zuek? Kontaidazu, nortzuk egon zineten? Zeu eta Aitor izan ezik, denak egon ginen. Eta azkenean erabaki duzuen ora joango garen datorren asteburuan? Zarautzera? Lekeitiora? Nora joango gara azkenean? Ez dakit zer egingo dugun. Iratik Antzonek eta Amaiak Lekeitora joan gura dute. Markelek eta Paulek Zarautzera. Eta Saioak Urdaibai aldera joan nahi du. Forura. Berriro ere forura? Iaz egon ginen bata. Bai, baina forura joan gura duela. Hango gaintzo batetik eguna argitzen eta eguzkia irteten ikusi nahi duela. Hango egun sentiak eta iuntzeak paregabeak direela. Batzuetan egoskorra da gero. Bai, benetan. Lekeition edo Zarautzen ere, zerua ederra izango da. Zerua edonondik da zeru eder. Bai, baina badakizu saioa nolakoa den. Ni neu Lekeitiora joango nintzateke. Eta Zarautzera urrengo batean. Irati, Antzon eta Amaiaren urteak ospatzekotan eurek nahi duten lekura joan beharko dugu, ezta? Gainera, autobusak sarri-sarri ditugu. Barik txartelarekin errazagoa da. Lekeitiora joatea beti da polita. Karraspio zoragarria da. Gu ez gara geldi egoten diren horietarikoak, eta ekintza pila daude egiteko. Itsasarria ere bizitatu genezake. Eta zapatuan eta domekan antzerki jaialdia dagoela jakin dut Instagramen bidez. Kalean egiten dira ikuskizunak. Giro ona egongo da. Gero, goizean goiz, Amorotora joan eta handik Santa Eufemi mendira ere igo gintezke. Peru, ni zurekin bandator. Konbentzitu egin nauzu. Gehiengoa gara. Astu orduko. Goazen oparitzoren batzuk erostera urteak egin dituztenentzat. Bokatak beraien kontura dira. Elkarrizketan, Xarifi esaldi hau entzun diogu. Forura joan gura duela. Hango gaintzo batetik eguna argitzen eta eguzkia irteten ikusi nahi duela. Hango egun sentiak eta iuntzeak paregabeak direela. Egitura horrek informazioa banatu egiten du. Hau da, la atzizkidun perpausak lerrokatu egiten dira mesua satika emateko. Adibidez, azterketak direla, lanak direla, soratu beharrean gabiltza guztiok. Ingelesa eta frantsesa ere jakin behar dugula. Ez dakigula euskara ondo hitz egiten. Isildu ere ez da egiten. Horren baliokideak dira beste egitura hauek. Bata dela, bestea dela, oraindik ez dituzte ospatu maiatzeko eta ekaineko lagunen urteak. Batean San Juanak direla, bestean San Pedroak, jairik jai dabiltza. Jarraian esamolde hau ere entzun diogu Xarifi. Batzuetan egoskorra da gero. Esamolde horrek laguna oso egoskorra dela adierazten du. Horren antzeko atira beste hauek ere. Egoskorra baino egoskorragoa da. Egoskorra zer da ba? Saioa bai egoskorra. Bestalde, Peruri edonondik izen ordaina entzun diogu esaldi batean. Zerua edonondik da zeru eder. Izen ordain hori edo eta nondik deklinabide kasua osaturik dago, eta edozein lekutatik esan nahi du. Adibide bat ematearren, edonondik ibiltzen direnez, zikin-zikin eginda etortzen dira. Amaitzeko, Xarifi beste esaldi hau ere entzun diogu. Gu ez gara geldi egoten diren horietarikoak. Entzun berri duguna etariko atzizkiarekin sortutako egitura da, eta komustadura zaindu egin behar da.
Adibidez, isilik geratzen den horietarikoa da Aitor. Edo, lotsatzen ez diren horietarikoa dira Maider eta Ane.